Musika zuzenean telebista saioan Durangoko liburu eta disko azokara etorri da aurtengoan ere. Datorren erreportajean bertan bizitakoa ikusteko aukera izango duzue. Hemen, Hamaika Telebistan. Tok taldeko kideekin hemen da azokan, bigarren urtez, hemen Durangoko azokan, lehen urteko esperientzia ona izan da urten ere bueltan, ez? Bai, esperientzia hona izan dugu, hemen garen guztietan, eta jarraitu nahi dugu aputxu bete beste urte bat, hori da, disfrutetan. Eta gainera, lan berri batekin. Bai, hori da, gure bigarren lan luzea, jaioak hiltea zehordeko izena, eta bai, ilusioz, hau aurkezteko. Zaniteke, abiada biziko bidea egin dizutela, ez? Aldea sortu, diskoak, EPA, kontzertuak, eta orain bigarren iraupen luzeko hau, ez? Bai, azkenean badagoz gauzak jendek ikusten ez dituenak, urteatatik datoren lan bat daukatena, baina bai, saiatu gara beti prozesu kompositiboa eta kreatiboa hor eukitzen, ez? Indarra izatea eta hori. Azkenean, kontzertua horrekin batera datoz. Nola izan da disko berri honetako prozesua, nun grabatu duzuen, eta zenbat kantu bildu dituzu bertan? Bai, diskake 11 pista dekoz, eta ongoan be ensaiaten dugun baserrien grabadugu, guk grabadugu, naztu be bai, eta bai, hori izan da prozesu. Masterizazioa hori da urtsi diren esku. Eta imaginatzen du behin diskoa kalean laster abiatuko dela kontzertu bira berri bat, ez? Hori da, bai, hasiko gara, azokan bertan egongo gara joten ahotsenean zapatuan, eta gero ja, eurrengo astean Larrabetxun, Atortxurroken egongo gara bai 28an, eta urtarrilatik aurrera, hori, kaina. Hemen Tok taldea, jaioak hiltea zor diskoa aurkezten. Hori da, eskerrik asko. Musika zuzenean estandean ere, Maialen Ibarraren disko berria daukagu, esku artean du eta hause bere debutekoa da, ez? Hori da, bai, lehenengo EPA. Zer topatu dezakegu bertan? 6 abesti osatuta dau, eta da pizkat popero, pizkat pop rock, dekodaz influentzia asko, así que pizkat hortik murgiltzen da. Nire egia zuen Espainetan izena du diskoa, aipatu duzu pop rock giroetan datorrela, noiz grabatu duzu diskoa eta nun? Diskoa grabatu zen pasaren urtean Nafarroan The Blue Studiosen, Monday izan da Martin bere disko osoaren produktorea, eta izan zen, grabatu gendun pasaren urteko udan, eta kaleratu da hori, maiatzean, aurtengo maiatzean. Esan dezakegu diseinu derrean datorrela jantzita, ez? Bai, pentsatu pizkat abestiak nivel, bastante ona zutela, ja pizkat inguruko bai izan barzala landua eta, hau da, emaitza azkenan. Imaginatzen du zure hurrengo asmoak izango dira disko hau zuzenen aurkeztea, ez? Nondik nora ibiliko zara edo ze asmo daukazu zuzenekoei dagokienean? Bai, ibili gara ja kontzerturen baten zuzenekoetan eta bagabizia EPA aurkezten zuzenekoetan. Eta hurrengoa justo oin gaztean maketa lehiaketan aurkeztu gara, hasi que ia zer pasatzen da horregaz. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Maialen Ibarraren disko berria. Etxepe taldeko kideekin daude, Markel eta Eli, aurten ez dute disko berririk, mertxan berria bai, baina hor ditugu, horren arteatetako 2 diskoak, ez, debuteko diskoa, eta gero etorri zen Etxeperreo diskoa, ez? Hori da. Bai, igez atera genitxun 2 diskoak batera, eta aurten indor pausatxo bat, baina, alata etorri gare aurten azokara, eta mertx berrisakin eta lan, eta, prest, haber jendia torten da. Esan behar da, Markel, esperientzia polita da hona etorri azokara, jendea ezagutu, parez pare, eta pixka bat, zuen zaletuak ezagutzea eta jende berri ezagutzea, ez? Hori da, ni bintzat ilusio sartzen dut, guztetak ikustia balako txoko bat, ikusten dela euskal artista pilo bat, nahiz eta gaztiak, zarrak edo zinainetakoak, osatu aldabiela. Imaginatzen dut, aipatu dugu, diskoak baute denbora bat, urte bete eskaizan daukate azkenekoak, hariko zaretela sorkuntza berria pentsatzen, ez? Bai, justo ontxe
Txepe talde bezala paroia hartu dugu kontzertuak itxeko, baina berak eta nik atera bidu gure proiektu pertsonal bat datorren hastietan. Single batekin eta urte hasieran gure proiektutxoa edo EP disko antzeko bat. Eta gero ja Txepe talde bezala berandutxoa atera bidu zer. Berotzen da bila. Ba, adi egongoa saretara, eta bitartean izan ondo. Vale, eskerrik asko. Urtero azokan proposamen berriekin topatzen dugu, eta honakoan disketxe, zigilu edo kolektibo berri batez aritu bar gara. Popurri izenpean hainbat talde elkartu dira, eta aipatuko ditugu zer gauzak dauden hemen. Urtzi, zer dago Popurriko stand honetan? Popurrin dago, apur bat denetarik eta bakoitzak bere erdoioan. Hasiera batetik, izena taldearen lehenengo diska, identikatea dana, LP formatuan. Nize taldearen gaur ez naiz barkatu, disko berria baita. Eta Eneitz Furiaken HHH disko berria. Silitiaren, ez dakigu ondo zelan azaldu zelan esan, gauza zehozer hor sartuta baita. Eta gero, berez katalogoan dauzen beste diska batzuk, bai Itaka eta Otoitaldenak. Eta sistemak arriskuetzak dira baita. Esan daiteke Popurrin kolektibotasunaren indarra bilatzen duzutela, hainbat talde, kordena berdinetan zaudetena musikalki zein politikoki eta filosofikoki, elkartu, eta hemen gaur behintzat hemen zaudete, ez? Bai, ulertu behar dugu apur bat, olako gauzak, olako elkarlana, izan behar dela batzutan puntuala, gero geure lan egiteko eran izaten da urtero, ez? Mantentzen dugun idea apur bat, baina, egia damen badagoela alde batetik barne segilua, gero beste autokospen batzuk, baina, zehatzen gara puntu minimo batzutara heltzera, eta, kasu honetan hau da puntu horietako bat, eta horregatik gaude hemen, apur da olako taldeak baita bermatzen. Beraz, proposamen berriak nahi dituenak, hemen Popurriko estandean topatu ditzazke hainbat disko berri, aurten grabatua gehienak, gehi betiko talde batzuk, Otoien diska, eta sistema erriskutsua dira, eta beste hainbat talde. Bai, kuriosa da, da lehenengo urtea japorak katalogoa dekoguna, ez? Nolabait, naiz eta hori esan bezala, ez izan zigilu bakar bat, baina, polita da ikustea zelan dauzela, hemen berriak, eta behian baita, orain arte egindakoak, ez? Gainera, uste dut, danak azokan baita egon direnak, eta, apur bat, ziklori mantentzea polita da. Hale, Urtzi, eskerrik asko, eta ikusten gara. Kuartz aldeko lagunek ere disko berria ekarri dute, Durangoko azokara, bat disko argitatu zen, 2 diskoa ere, eta orain? Eta orain viniloa eta guzi, eta... Orain 3, ez? 3, bai. 3garrena. Bai. 3garrena, denbora ertain nepe batean, sorkuntzaldetik, taldea ondo dabil, ez? Bai, azkenean, pasa dira ere 4 urte bien artean, beraz, hartu dugu denbora ere gure gauza untsa lantzeko egia egan, baina hor da, eta gira aurkeztea hemen. Biko taldea da Kuartz, zuek biak aritzen zarete agertoki gainean, bai sorkuntza lanean ere, musikalki nun kokatzen da egitasmoa? Beraz, eginen stoner rock doinuekin, batzutan bluesa ere bai, eta norabide ezberdin da hartu du disko berri horrek. Indarra galdu gabe, janen nuke, baina pasartea harin batzuekin tartean, eta bien arteko nahasketa gustatzen zaigu asko, guri deia, eta pozik emaitzarekin. Zenbat kantu bildu dituzue diskoan eta zenek argitaratu du lana? 10 kantu atera ditugu eta hori da usu gure muga, pentsatzen dugu, zenta bakarrik bigira ere, beraz 10 kostatzen zaiku 10 ateratzea dira. Eta gero atera dugu Bonberenea ekintzekin eta ere einaut gaztainagerin nahaztuta, beraz horra, aski pozik taldetxo horrekin lan egitea. Hementxe, Durangoko azokako egunetan, Kuartzen disko berria, topatzeko aukera izango zuen. Eskerrik asko. Zuri. Bai. Zikin taldeak ere disko berria ekarri du aurtengoan, zer topatu dezakegu bertan? Bertan gure azkelana daukazue, 8 tema osatutako LP bat, tema bizkorrak, zuzenak eta hori. Bai. Esan daiteke disko berri honetan badirela nobedade berriak musikalki, aurretik egindako bidea hor dago, baina badira gauza berriak ere, ez? Bai, pixka sorkuntza prozesuan aldaketa bat edo bilatzen gendun edo izan da pixka
zeo zer natural urten da bena, baina bai, beste bideo bat hartu dau, kasu honetan, post-punk, rock and roll, ikutu asko daukoz bai, zuk esan moura mantentzen dau betiko punk hardcore rollo hori, baina bai, igarten da pizka bat evoluzio bat egon dela gure soinuan. Baina, bueno, esentzian bardina da. Eta batez ere, esan nahiko nuke, zuzenean jotzeko kantuak direla, ez? Beti ere zuzenekoan pentsatzen. Bai, ez gara ibili tontokeriakin, saiatu gara diskuan entzunaldana, zuzenean entzunaldanen parekidea izatea, eta hori, bai. Holaxe hemen, Zikin taldearen disko berria. Salbatzeko inoiz ezatzen duzu. Durangoko azokatik bueltaka proposamen berriekin topatu gara, kaso honetan Makala eta Maixak elkarlanean egindako lan bat daukate, bakoitza beraldetik ere baituen makanta, kolaborazio eta beste hainbat gauza, baina kaso honetan Makala eta Maixa hemen estandean, zer topatuko dugu alde batetik, kamiseta daukagu, ez? Bai, hemen bakoitzak atara dau bere kamiseta, bai Makalak bere disko barrikoe, bai nik laster atarako dan kanta berri baten, kamisetie. Eta gero Malakiasek dekoz bi kamiseta beriek, eta baita album barriko olako proposamen bat, ez dana hoi normalen topetan dugune disko edo vinilo moduen dala USB forman. Makala, ipatu berri duzu, zerbait badator, o sarean ja zintzilikatu duzen bai gauza, ez? Bai, hori da, dala astebete hori, Durangoko azoka datorrela ikusite atara naban beinategaz batera Makala izena deko nepe bat, 4 kanta dekoz, intro bategaz, eta epe horretan beha aurkitzogun Maixagaz dekogun abesti bat zenba huelta oso abesti polite, eta hori, sin más, Maixa eta Beñataren kabuz hasi ziren Euskal Herrizen pizkanaka jentie mogitzen, da hori aukera emoztie aiegaz bat hori abesten hasteko da Maixa eta Beñat evidentemente album horretan egon bizien. Maixa beti elkarlana, gozagarri eta lagun artean gauza egitea derra, ez? Bai, azkenien Beñategaz, Malakiasegaz hasi ginen musika egiten dana hasi izan lagun arteko proiektu moduen, eta holan jarraitu dau, 3 urte dara matzaguz ja kontzertu egaz, musika ataraten eta oin arte atara bazen kantadanak izen kolaborazioek, bai Beñategaz, Makalagaz, Garraiogaz eta bestain bat kanta, beti zen da lagun artien eta holandoia aurrera nire proiektu bai. Hemen, Durangoako azoka egunetan, hemen estandean, eta gero sarean, ez? Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zurei. Ezpala taldeak ere disko berria ekarri du, Gatza izena darama, eta taldearen iraupen luzeko laugarren emaitza da. Einaut, zer topatu ezakegu bertan? Bueno, behatzi abesti berri, gure maitasun guztia jarri dion disko berri bat, eta ea gustoko dezuen. Ezpalak en puro estado. Zan daiteke, Ezpalaken disko berri batek, beti dakarrela zerbait berria, gehi mantentzen du hasierako esentzia hori, ez? Bai, betiko taldia, baina disko berriak, kantu berriakin, beti pauso bat aurrera ematen, zoze ezberdina egiten, da bueno, espero ez gustoko ukitzia. Inaut, esan daiteke, abiadura biziko bidea egin duela Ezpalak taldea, ez du hamarkada bat taldea sortu zela, gutxiago, eta ja iraupen luzeko 4 disko, baserriko grabaketak, estudioko grabaketak, badira gauzatxo batzuk, ez? Bai, oso lanpetuta ibiliga, eta egia da lehengo diskatea genula pixka taldea sortu aurretik bezala, gero ezpunginan ezagutzen, gero beste 3 disko horiek eta zuzeneko doble CD hori ingenuna,
Eta ez geha, hori dana jotzen ari gehan bitartian, baina, bueno, kreatibidadia etzaigu falta, eta hori eutzin berri jo bain alde momentu bitartian behintzat. Eskertzen da estudioko diskoak eskertzen dira, baina Ezpalak taldea zerbait badu da zuzeneko indartsu bat, eta hor eztan daitu dute kantuak, ez? Ba, egia esan guri motibatziguna beti zuzenean jotzea, hor pasatzen dugu ondo, hor botatzio izerdia, eta hor botatzizkiu pareak ainare bai. Eta gure taldea azkenean zuzenean jotzeko da, zuzenean espadu jotzen, ja lagaite dugu zuzenean. Gatza, Ezpalak taldearen lan berriena hemen Durangoko zagunetan, eta gero sarean eta beste 1000 lekutan. Musika zuzenean saioan ezagutu genuen ez taldea, hemen Albaro dugu, bertako bateri jolea, eta aurten ere Durangoko azokan disko erronekin, ez? Lengurtean atera zen, baina oraindik fresko dago. Bai, bakarrik urte bat du diskaz, así que hemen gaude, bueno, nahi dudana hartzeko eta disfrutatzeko. Imaginatzen dut, ja taldeariko dela Zirriborro berriak lantzen bideo berri bat atera zuen duela gutxi, zertan da taldea? Urrengo diska prozesu guztia sartuta gaude, ja grabatzen eta, bueno, konposatzen oraindik bebai, baina, bueno, hor gaude, urrengo diska urrengo urterako izango da, así que, bueno, a tope. Eta hoxe eta bitartean hemen, Katuzaldia diskoaz gozatzeko aukera dago, bai formato fisikoan, hemen azokan viniloan eros egiteke CD-an, eta sarean, ez? Eskerrik asko. Bai, zuei, eskerrik asko. Tristuraren industriaren estandean gaude, Anari Alberdirekin, berak ere disko berri bat ekarri du. Martxoan ikusi zuen argia, baina hemen dago nobeda bezala Durangoko azokan. Bai, bueno, urteko azoka danez, 2024an atea genuen diskoa, aurten, martxoan, zuk esan bezala, eta, bueno, izango nuke, bereziki oin dela gutxi atea deu vinilozko edizioa, eta, bueno, esango nuke bereziki honek egin dula poza natortzeak. Kantu berriak diseinu berrean bilduta. Bai, hori da, diseinu eta, bueno, beste formato baten, bai. Horrekin batera bira abian duzu, eta egunotan Belakorekin batera Iruñan kontzertua eskaini berri duzue, esperientzia polita, ez? Bai, atzo izan ginen, beraz horregatik hori da nire begizuloen arrazoia, gaur oso gustoa hasi genuen atzo bira, oso aukera polita da, eta elkar asko miresten dugun bi taldegea, beti onda hor miresmen hori, eta beti zerbait egiteko, eta egia esan bai, oingontan gertatu inda, eta oso pozik nago bai. Hoxe hemen Durangoko azokaren egunetan, Tristuraren industriaren estandean, eta hortik aurrera zuzeneko emanaldietan eta betiko lekuetan. Anariren Gizazarata. Eskerrik asko. Isasakararekin gaude, eta oraingoan ere beste emaitza berri bat, ez? Bai, Ilargiaren semea, album berria, eta posik, ia zelan duen dana. Zer topatu dezakegu bertan? 13 abesti, martxoan atana bain Ilargiaren semea dela etapa maiera, bai, bueno, gusando txatemone beste bueltatzu bet, eta dut Ilargiaren semea deluxe diseinu Amerikarrak eta hitzen da beha holan, eta da bigarren bizi bat emateko diskoari, eta hori, jada etapa maiera, eta da disko bat, 13 abestikin, eta topera honekin. Etapa amaierak esan nahi du, beste etapa bat hasi behar dela? Bai, igual, pentsaten igual, zozer hip-hop haue eitzen, ze asko esperimentatot disko honetan zier, aurreko lanetan, eta igual apurtzu urrundu nahi nire sustraitatik, naizta nik beti esateot hip-hop haitzautela, naizta ritmo ezberdinek erabili, igual lurreoko etapa baten igual hip-hop puro bat espero teitzi edo lan. Ederra, eskerrik asko, hemen Isasakara, lan berriarekin, aurreko diskoak eta beste hainbat gauza ere hemen bertan, Durangoko azokan. Eskerrik asko. Come back, baby, zerura begira berriro Zikusteko gogoak ez jatazkentzen jantzak Berandu bazatostaz bazara entzen Zelan da Itxoingo dut hemen Itxoingo dut hemen Erreza da, zie
Itxoingo dut hemen, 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 hemen. Itxoingo dut hemen, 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 hemen. Badakit nola den, eta benetan merezi du pena zurekin egoteak. Benetan merezi du pena, eta zure ahotsa dela nire melodia gustokoena. Ezan ordua lekua da ikusten gara, bizitza oso bat egon naitekelako itxoiten. Ez daki nola saldu sentitzen dudana, zure ondoan nagon bakoitzien. Nize taldeak ere disko berria ekarri du Durangoko liburu eta diskoa azokara, nikorekin gaude, zer topatu ezakegu disko berrian? Kaixo, gure diska berrian 10 kantu osatzen dute, eta, bueno, betidanik egin dugun soinu iluna eta zaratatzua daukagu, baina, bueno, bebai, sinten munduan sartu gara, eta doinu askoz poperoagoak, eta, bueno, denetarik dau, disko polita geratu da, eta entzuteko nahiko erreza dauka denetarik, eta, bueno, gu nahiko pozik geratu gara diskarekin orokorrean. Esan daiteke, disko bakaitzean zerbait berri ekarri duela Nizek, lehenengo diskotik bigarrenara egontzan garapen bat, eta hontan ere badago beti esperimentatzen gauza berrien bila, ez? Bueno, beti zer egin dezakegun pentsatzen gabiltza, ea nola hobetu dezakegun edo nola aldatu. Azkenean, abestiak jotzen urteetan zehar, ja norbera aspertu egiten da beti berdina egiteaz, eta orduan horregatik, zerbait berria eta material berria erosi, teklatuak eta horrelako gauzak. Ez aspertzeko batez ere. Zan daiteke, ja asizaretela disko hau orkesteko gira, Kafe Antzokian aritu zinaten pasaren astean, gutxi gara bera, zer nola juntzan kontzertu hori? Nahiko ondo, jende dezente hurbildu zen gure kontzertua ikustera, eta akatsik gabe, dana ondo atera zen, eta gure partetik superpozik hori kontzertuakin, super ondo gontzan. Holaxe hemen topatu dezakegu, Nize taldearen disko berria, eta horiekin batera mertxana eta bestalako gauzak. Oso politaren estandean, Joferekin gaude, hemen ditugu pasaren urtean ateratako diskoak, pasatzen urteetan, eta urte noga ezela, bi kamiseta eta hemen jendaurrean. Bueno, beste urte betez hemen Durangoko azokan. Hori da, hemen, en la lucha, esaten den moduan. Ondo, gustora. Bueno, ja diskoak esan daiteke zarra direla, deno gaude disko berriaren esperoan, baina bitartean ere gogoratu behar direla, egindako lano, ez? Amorrua eta modioa hemen vinilo ederrean bilduta. Hori da. Egia esan bilanak bai zarrak, komila tartean diala, baina aurten egin genuen tirada hau, osea, aprobetxatu behar dugu, ere bai. Eta ja bide batez, kamisetak eta jendearekin egon, zaletuak ezagutu. Bira guztia hemen, data guztiak, hasi 80 bi urteetan, hasi que jazta, ja deskantzatu beharra dakagu, ja. Elkarrizketan, aipatu genuen, musika zuzenean telebistan, badatorrela disko berri bat, sorkuntza prozesuan zaudetela, baina hor dago, bidean egindako lan guztia, ez? 80 kontzertu bi urtetan, errepideak erretzen. Kaina, bai, kaina. Bitartean hemen Durangoko azokan, Jofe oso politaren estandean. Dupla taldearekin gaude, vinilo berria dakartzate, de un pueblo llamado Agurain, 9 kantu, bonus track batekin, zer dago barnean? Hoi da, batez ere abesti berria. Masa madre bakarrik 300 ale hauetan egongo dena, eta hori da pixkat proposatzen duguna, eta gero gaztetxeetan jotzea, eta hau jotzea. Hau da, pixkat underground hori, abesti zikin bat sartu dugu hor, pixkat. Ongi, faseka jongo gara. Vinilo berri honetan, aipatu bezala, Masa madre izeneko kantu berria dago, hoiekin batera aurreko kantuak, proposamen berri bat, eta aipatu bezala, 300 aldeko tira mugatua, ez? Hoi da, ditugu 100 vinilo eta 200 disko, eta izan zan kantu bat bere momentuan etzana diskoan sartu, igual soinu aldetik eta baina erabaki dugu edizio limitatu hontan sartzea, eta hor geneukan kantu bukatu bat, opari bezala ematea. Eta orain bai, diskoa kalean, kantua kalean, duplaren indargunea zuzenekoak dira, eta hemendik aurrera zuzenekoa badatoz eta bira berezi batean.
Hoi da, inbar genitun nahi genuen herri txikietan leku parez pareko kontzertuak, eta ingo ditugu 4 gaztetxetan, oain neguan, Gabonetan, eta hortik aurrera etortzen dena, ja badaukagu hola, baina momentuz hori da, hurrengo du plana da, 4 kontzertu horiek, bereziak izatea, horretarako prestatzen gabiltza, eta horiekin, topera. Holaxe hemen Bidaneko estandean, aipatu bezala, tirada esklusiboan, disko berria eta viniloan, eta CD-an, kantu estra batekin orain bakarrik hemen eskuratu daitekena, eta espere dugu hemen amaitzea ere, eta bestela benduan gaztetxetako jira, dupla. Beste disko berri bat Durangoko azokan, beste proiektu berri bat martxan, Zune proiektua eta orain diskoa. Bai, egia esan gustora, lehengo aldiz Zune bezala, nahiz da horretik egondan dagoen azokan, aurten berria niretzatu. Gutxinaka ezagutzen duan gara proiektua, lehenengo bideo bat, gero beste kantu bat, gero beste bat, orain disko oso bat ate arte. Bai, egia pixkaten juna izela singeleka egiten noan eta ateratzen noan, eta gero, baina pixkat ikusi noanean, ditut batzuk disko bat osatzeko beste, gero ja atera noan diskoa, eta hemen dago. Zan daiteke diskoan hitza dela, pasarte ezberdina daude diskoan zehar, baina beti ere badago hilo konduktore bat lotzen dituna kantu guztiak, ez? Bai, badago tematika aldetik pixkat lotura bat guztietan, eta baita ere soinu aldetik, ez? Elektronika eta trikitisa pixkat biak nahazten saiatu naiz, eta aldi berean soinuak eman komunean izatea abesti batetik bestera, koherentzia bat izateko diskoa berak ere. Eta imaginatzen dut, hemendik aurrera, ja zuzeneko batzuk eskaini dituzu, baina ja kakotxartean diskoa kalean, areagotuko dira eta kontzertuak izango dira helburua, ez? Bai, begia esan hasiko naiz Tortxukin, abenduan, eta gero ja San Agustinen jotzen eta Azpeitin, da badaban Donostin urte hasieran, eta gero ja nik uste udara potente etorriko dela, kontzertuz kontzertu, hasi energia pixkaten hartuko dut. Bai, nabari zaizu proiektu berri batean nekea, baina ilusioa ere, ez? Berriz ere errepidean, eta berriz ere kantua jotzen zuzenean. Bai, hori beste hasiera bada, hasiera berri bat, eta oaingoz behintzat ilusiakin nago, eskerrak, eta komeni baita ere, ez? Pixkaten diskoan izenburuak esaten bezala, amain eman, sobre la marcha jungo naiz, eta Josabertza ateratzen man. Mentxe, Durangoko azokan beste nobedaetako bat, Zuneren disko berria. Aurten ere, Bonbereneak jarri du bere estanda, beti bezala nobedadeak eta betiko guzta ekarri du. Hasteko, zer disko berri daude aurten? Aurten 4 nobedadekin gatoz, lehena Txoteko ezpatak, ilunpean jai duzu izenpen, Quartz 3 izeneko disko eta vinilon, Bake faltsuan bizitzaren gerra biziak, eta azkenik Anen laino zulatuak. 4 oso gomendagarriak. Disko interesgarriak 4, talde berriei aukera ematen jarraitzen du Bonbereneak, ez? Bai, beti saiatzea, ez? Talde gaztek, freskok, gauza berrik eskaintzeko dauzkeana, lekutxo bat inahien hemen olako lekutan. Era berean, Bonbereneak ja urte batzuk Euskal Herriko musika estenan, diskoa jartzen hemen Durangoko azokan, eta horrek esan nahi du, diskografia oparoa bildu zutela urte hauetan guztietan, eta hemen dago, dena. Era bat, badia ja hainbat urte, eta beti ekartzeitegu diska zarrak, bai berrik, eta urtero berrik ateazkeo, nik uste ondo, zarrek pila daudeta, eta earki. Hoiekin batera, bestalako materiala? Bai, kamisetak, jertxeak, denetik ateatzen, eta usta hunditzen. Hala ere gauza bat faltan ikusten dut, non daude bonbierrak? Ean diteu, ordu hobetako bihar gehiago garriko diteu. Hementxe, Bonbereneako estanda, beti interesgarri, disko berriak eta disko mitikoak estan ederronetan. Alde Ilunaren estandean gaude, hemen Durangoko azokan, eta dituzen disko eta gauzen artean, nobedade bat, Izaki Gardenak taldearen lan berria. Bai, hori da. Aurten bueltatu gara, disko berri batekin, duela pare bat aste argitaratu genuen, eta hementxe daukagu. Zer topatu dutuzakegu disko berri honetan? Itzulera moduko bat, baina nik uste berritasun batzuekin ere bai, soinuari dagokionean, eta kantuak sortzeko orduan ere diferente egin dugula iruditzen zait.
eta hala ere bada Izaki Gardenak, beraz, bi alderdi horiek. Horrekin batera, bira berria abiatuko duzue, urrengo urtean, nondik nora ibiliko zarete? Bilboko Kafe Antzokian, Endaian ere egongo gara, Abadiñon, Gasteizen, bai. Horiek lehenengo kontzertuak eta hortik aurrera ateratzen dena imaginatzen dut, eta disko berria bezapean, repertorioa pixkat, aurreko bidea eta disko berria. Bai, taldean ere gainera daukagu kide berri bat, Aitor egongo da basoa jotzen, balestena itzuliko da ere, eta bai, repertorio disko berria eta aurreko kantak ere hit zaharrak ere egongo dira, bai. Hemen Durangoko azoka egunetan, hemen Alde Ilunaren estandean, Liberen diskoak, Pasadena, eta ez hainbat proiektutan ibilitakoak zuek, hemen dena. Eskerrik asko. Zuei. Nahi ditudanak ez ditut zai, zai ditudanak ez ditut nahi, galdurik, galdurik. Berriz nabil galdurik, zergatik berriz galdurik, ez dut nahi beste traturik, isiltasunik da taburik, ezinez plazer ez minez zaiekin, haren eraginez bai, nahi ditudanak ez ditut zai da, zai ditudanak ez ditut nahi, pasada denbora, bibera bat gora gaur, hemen lehoia norda, nahiago du txikitasuna, sinaurrien metafora, nora noan ez dakiten guitzen banaizua api, galdu naizelako da, ez hartu estuni, ezker eskubi, eskuien mamez hainbat eskubi, beldurtzen naute eta mamuan naizela dirudi, segitzen ditut mila damu, ikusi ditut mila mamu, eta alere diot banu, nahi banitz badego eta banu. Txopek taldea disko berria du, Ostabez Zuluan izana du, bigarren emaitza. Bai, Ostabez Zuluan oindala hilabete ateratako lana da, gure bigarren lana, apur bat lehenengoaren bigarren zati baten moduan ikusten dugu, egia da bueltatxo batzuk eman dizkiogula kantei, konposatzeko moduari eta, baina, bueno, eta hemen gaude aurkezten, eta jendeak ea gustoko duen, ez? Nola izan da lan berriaren konposaketa, grabaketa eta publikazioa? Grabaketaren inguruan, egia da joan ginera Madrilera grabatzera, urtzi izarekin joan ginen, eta baita ere Jakobo Nahiarekin. Bertan egin genuen grabaketa, gero nahasketa egin zen Bilbon, eten espazioan, eta bueno, hemen dago emaitzaia gogoz, posik egia esan. Eta imaginatzen du, diskoak kalean, zuen urrengo asmoa zuzenekoak izango direla, ez? Bai, bueno, oraindik gaboz bira izten edo, oraindik ez dago oso argi non joko dugun urrengo artean, baina, bueno, momentu zapatuan daukagu azokan kontzertua, así que, bueno, gutxienez hori. Azken batean imaginatzen du Txopet alderaentzako disko da, eta guai dago estudioa, baina zuzenekoa dira importanteak, ez? Bai, guretzako, bai, ja, diskoa ja, llegatu da, viniloa, jazta, orain jotzera berriro. Bai, gustoko duguna jotzea da, bai. Hoxe hemen, Txopeten disko berriena, Durangoko Liburute disko azokan. Nere ondoan iriatxe dago, Kainakai, aurten ere, disko berri bat hemen Durangoko azokorako, gau pasa. Hori da, hemen gaude beste urte batez, album berria erakusten, eta oso pozik, giro ona dago hemendik. Zer topatu dezakegu diskonen barnean? Bada disko bat, bederatzi abestikoa, kolaborazio album bat da, eta kolaboratu dugu bai Euskal Herriko artistekin, bai Valentziakoa, Katalunia, eta Kolombia, da international. Eta genero aldetik pop, elektronika, reggaetoia egiten jarraitzen dugu, batxata bat aurkitu dezakegu bai, daukat pixkat denetarik. Beti ere giro dantzagarri eta beroetan, ez? Hombre, bai, hori esken niri pilo bat gustatzen zait. Eta hori zuzenekoetan bai dauzkagu dantzariak, eta hori sortzen den giroa da dantzagarria eta bai ondo pasatzeko. Gainera, formatu berezi batean saltzen ari zaremen Durangon, beti ere gauz berrietan, lehen urtean kaxa bat zen, aurten beste kaxa bat, beste modelo batekoa, zer dago barnean? Begira, aurten jarri dugu estanda, logela desordenatu bat balitz bezala, ze gau pasaren ostean, igande batean, gutxien nahi duzuna da, zure logela jasotzea, eta orduan, olako kaosa dago. Eta, bueno,
Ba, ekarri dugu CD-a, ze orokorrean jendeari asko gustatzen zaio CD-a eta sinatzea. Ekarri dugu jaberito bat dela NFC, mini CD-a dela, gero tote bag berria gaupazerena, kamiseta berria, eta uste dut politena dela edalontzia. Ze, klaro, gaupasan txosnetan eta, gaupazaren basoa bebai. Ba, hoxe, hemen, Kainakaren stand honetan, gauz guzti hauek, eta batez ere musika berria. Hombre, noski, etorri eta entzun. Nere ondoan Rebel Noise taldeko kidea daukate eta bereiek ere disko berri ekarrute honera. Zer topatu dezakegu bertan? Ba, bueno, azkenean aurten eta disko barrixa, estuen babesian izenekua, lan motza da, baina, bueno, guk uste du nahiko politia dela, generu apur bat aldatu du, eta hor 6 kantu osatuta da, eta hori, ja bigarren zeia tarau, eta ja hona ekarri du. Zan daiteke, Arrasatetik, Oñatitik ere Rebel Noise, musikalki nun kokatzen zarete? Bai, guk inguruen aukidun musika punroka izen da, eta gure disko behildo hortan kokatzen da. Egixe da, bigarren diskontarako gitarra imundotzaula melodixa apurtxoa da geixa, gotzekin saiatu gare geixa jolasten, baina lehenengoan hildo antzekuen, bai. Imaginatzen dut, disko berria kalean, urrengo asmoa zuzenean jotzi izango dela, ez? Gaur bertan daku, Aintzinan, Iruñan, hasi que hemendik aurrea egurra mungu aldun danetan, eta Euskal Herri osotik eta estatuti behalba da, eta horre egurra mungu. Ba, hementxe, musika zuzenen estandean, Rebel Noise taldearen disko berria. Chill Mafiako kideak hemen, Durangoko liburu eta diskoa azokan, eta taldea albiste iturri da, lan berri batzuk badatoz, taldearen amaiera ere badator. Azteko eta behin, zer dugu hemen mai gainean Zuneo? Ba, hemen berria bakarrik zuaerak, egin dituena lagun batek, eta baita ere kamisetak. Nahi baduzue, erakusten ditut, pixkat, diseinu ederra. Diskoa ez dago hemen, baina disko berria badu Chill Mafiak. Bai, eske gauza da, Durangoko azokak ez digutela onartu gure disko berria, zatik bakarrik badago abesti bat euskeraz dela mereziote, nirea. Eta hori, baina badago esalgai, lehen urtean ezen dituen saldu kantalatzenak, abanikoren bat, eta lehen da biziko vinilo, así que gauza hauek salduko ditugu gaurkoan. Ederki, aipatu behar da, taldea albiste iturri dela, aipatu dugu diskoa atera dela, gaur egun hemen dizuen mertxana, eta era berean talderen amaiere batorrela, beken emango dezuen kontzertu batekin, aurretik ere badira hainbat kontzertu, beraz hemendik taldea hil arte errepidean, ez? Bai, hori da. Gainera, uste dut gaur atera berri dituztela sarrera gehiago be kontzerturako, agortu omen zirela hori. Lau egunetan superpozik mobila horrekin, osea, 5.000 sarrera, izan zen la hostia. Eta orduan hori, orain uste dut ampliatu dutela gradak, osea, orain erosi aldutuzte gure fanak edo nork, erosi ditzazke sarrerak gradan ikusteko gure kontzertua. Ba, hoxe, Chill Mafiare albiste iturri da, hemen Durangoko azoka egunetan, eta hortik aurrera, zuzenekoetan, eta azken emanaldia beken. Eskerrik asko. Bai, esker zuri hori. Azokan jarraitzen dugu, nire ondoan Ola Salvador, diska berria ere bezapean. Hori da, bai, Zainak eman izeneko diska kaleratu nun, duela 2 hilabete edo, mentxe. Eta ilusionatuta, hori, hasi gera zuzenekoekin, eta bueno, pixkanaka bidea egiten duen. 3. estudioko diskoa da honakoa, eta disko bakoitzean gauza berriak eta honakoan ere. Bai, baita ere. Arrisku batzuk hartu ditut. Esango nuke estetika pixka desberdina dela, naiz eta esentzia pentsatu nahi detenaren arabera mantentzen dudan. Eta bueno, azkenean arriskuak hartzea uste badela bide bat ere evoluzionatzeko, orduanik behintzat hortik egin dut. Aipatu duzu ez disko bakoitzan egon dira territorio berriak, honako nego elektronikak hartu indar gehiago ere, ez? Bai, izan daiteke, bai. Egia da, 3 diskotan egon direla gauza elektronikoak, eta beti nahastu ditugu organikoa eta elektronikoa, eta kasuntan ere bai. Baina egia da, dauden elementu organikoak pixkate modulatuta eta distorsionatuta daudela, eta agian ez dela hain garbi entzuten, hori. Beste disko batzutan banda formato hori lan berri honetan. Banda aipatu duzu, bandarekin batera, zuzenekoak ematen ari zara, bakarkakoak ere ongo dira, imaginatzen du noizean behin leku berezietan, eta jira abian, nola junda orain artekoa? Ba, oso polit. Jendearekin konektatu dugu, eta gainera jende asko etorri zait esatera zuzeneko hauetan egon dela, eta pia disfrutatu dula. Nik neuk ere bai, beraz, balorazio oso polita, eta gelditzen direnerako ilusioa hondiz.
Durangoko azoka egunetan, hemen, olatzen diskoa eskuratu daiteke, eta hortik aurrera, sareetan, dendetan, eta batez ere zuzenekoetan, ez? Hori da. Bertan ikusten gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio. Urdetan ikasi duguna Balio dute kolektiboak ere, postutxoa jarri du aurten azokan, eta bide horretan nahi bat nobedaden artean, birkiten disko berria daukagu. Erosen eriotza, zer topatu dezakogu bertan? Bertan topatuko zuen rock dinamikoa, iluna, potentea. Eta ez dakit, eta letra batzuk, bizipen batzuk kontatzen ditut hor. Pertsonalak, eta maitasunaren idealizazioari buruzkoa da berez kontzeptua, baina ez bakarrik erromantikoa, maitasun mota guztiak, errealak, idealizatzen ditugula nolabait, gure gabezien arabera, gure gabezi emozionalen arabera idealizatzen dugula maitasuna, ez? Eta hori kontatzen dut hor, bizipen batzuen ondorioz. Ongi, bakarka abiatu zenuen musikabidea, gitarra eta hotsarekin, gero banda osatu zenuen, beste disko bat, eta ja 3. kalean. Bai, oraingoan EPA da, 4 abesti egin ditugu, eta, Ander Barriusuekin egin dugu, Zarauzko Noiz Estudioan, eta oso pozik, aldaketa da, talde, bateri jolea aldatu egin da ere, Ilargi joan zanda eta Claudia etorri da, Nun eta Larry Bird eta Senyoreseko bateri jolea, eta beste dinamika bat hartu dugu, ezberdina, ez hobea, ez txarraua, baina ezberdina, eta oso pozik gaude, alde horretatik, topatu gulako geure, badirudi, neure soinu horretara itzuli naizela, oran eta oindala 15 urteko dinamika horretara gitarjole bezala, bereziki, nabaritzen dut itzuli naizela talde soinura. Eta oso pozik nau, alde horretatik. Ahotsa ere bestelakoa da, ez da horren bakarlariaren ahots liriko edo melodiko hori, instrumentua bezala erabiltzen dut ere, eta oso pozik. Hoxe hemen balio dute kolektiboaren estandean, Erosen eriotzak, birkit. Durangoko azokan dugun beste nobedade bat, Oil taldearen disko berria da. Proiektu berria da, musikari arituekin osatua, abentura berri bat, eta eskudu artean lehenengo emaitza. Bai, hala da. Bai, aurten gauda berrian grabatu genuen, eta justuan atzo iritsi zitzaizkigun viniloak, eta ointxe aurkezten, bai. Nun kokatzen da musikalki Oil taldea? Esan nuke, betiko hardcore punk melodikoa eta emoaren arteko zerbait izan leitekeela, bai. Diskoa bi formatotan eskuratu daiteke, CD-an, bai viniloan hemen Durangoko azokan, gero ere sarean erosi daiteke, Bandcamp eta horrako plataformaan bidez, ez? Hori da, bai, sareetan betiko plataformetan, eta vinilo eta diska ere Bandcamp bidez ere erosi ahal izango da. Eta hainbat seioen arteko kodizioa denez, seioen webgunetan eta erosi ahal izango da. Zan daiteke, diskoa disko, imaginatzen duzuen helburu nagusia zuzenean jotzi izango dela. Hala da. Orain arte alegina izan da kantak egin eta diska prestatu, eta orain ja zuzenean gozatu, bai. Holaxe hemen, musika zuzeneako estandean, Oil taldearen disko berria erosteko aukera izango duzue. Esti Marquezekin gaude, disko berria atera du berak ere, Atemporal izena darama, eta hori da azken emaitza estudiokoa. Hori da, 9 abesti osatuta dagoen disko bada, 2 kolaborazio berezi dazka, bat da esan ezinekin, ondoan ez izatea bestia, eta bestea da Sonakaiekin minak abestia arrumba bat. Bai. Aurrera jarraitzen du zure musikabideak, beste emaitza berri bat, musikalki zer proposatzen duzu disko honetan? Uste den tala nahiko disko alaia, askoz ere helduagoa, azkenan bigarren diskoakin ja
bueno, lehenengoakin igual ez neuzkan hain garbi gauza batzuk eta bigarrengoakin bidean ikasten jutezea baita. Eta esango nuke dela disko helduago bat, bai. Dagoeneko abiatu duzu bira, etxean, abiatu zenuen, aian, hemendik aurrera ze asmo? Urrengo astean 13an jotze andoainen, Basteron, eta gero urtarri, otsaila eta martxoa banabil kontzertuak, ideal izten kontzertuak, egia oso pozik. Oainik ezin ditut esan, baina, jungo naiz jartzen, eta hola, esperoet luze jutea. Diskoa zure izenean plazaratu duzu, baina ondoan beti banda lagun. Hori da, uki ditut bandakideak, produkzioan ekoizpenean lagundu diate Iker Lauro eta Josu Erbitik, eta gero nere banda Maria, Danae, Iker, Josu eta ni ibiliko gea kontzertutan. Hoxe hemen Esti Marquez, bere estan propioarekin hemen Durangoko azokan eta atemporal diskoarekin. Bulego taldeko kideekin hemen gaude, beste urte batez Durangon, badira batzuk, Xabit, proiektu aurrera doa, eta aurten ere baduzu zerbait berri aurkezteko, ez? Bai, hori da, aurten etorria Bulegon lehenengo alia da magazinekin, eta hori hortaz aparte gaur estrenatu Euskaraldio kanto berrixa, da oso poliki iziten nahi eta oso guztua gaude, bai. Tom esan behar da, Bulego zerbait izan badu, da imaginazioa gauza berrietan sakontzeko, hasieratik hasi zinaten proiektu berrietan eta investigatzen eta arriesgatzen proiektuak sortzen, beste emaitza bat, ez? Formatu ezberdinean, Bulegoren gauzak. Bai, nik uste dut pandemiak asko markatu zuela, ez? Gure hasiera eta gure ondorena ere, hor pandemian, hasi ginenean proiektuarekin, pandemia bete-betean harrapatu gintuen, etxean gelditu behar genuen, abesti berriak genituen, kontzertua jotzeko gogoa baina ezintasuna, eta orduan pixkat berrasmatu behar izan genuen gure burua, eta nik uste dut gelditu egin dela, ez? Pixkat horren remanente txiki bat, eta horten magazina atera dugu, gauza berezi bat guretzako, eta ilusia handi zein dugu lan hau sortu alizateko, eta jendea ere gustora hartzen ari da, beraz gu ere gustora. Baina azken finean guzti egiten da gero zuzenean jotzeko, ez? Hor dago magia, hor egiten du estanda taldeak, zuzeneko hori gabe, dena polita da, baina ez da borobiltzen, ez? Egia da, ja gogoz gaude, ze iraila jovenuen azkena, 28an, eta hasiko gara urrungo astebukaeran, eta abenduan baditu kontzertuak, ondik sarrerak gutxi batzuk geratzen dira azpeitiko bigarren datarako, baina bestean azaldute dago, eta egia esan gogoz da agresiute jendik ematen izakun erantzunekin. Hauxe hemen, Durangoko azokagunetan hemen, zuen estan txoko eder honetan, eta hortik aurrera errepidean. Eskerrik asko irure. Eskerrik asko. Jonekin gaude, Zeba taldeko kidea eta bereiek ere disko berri bat ekarri dute, USB formatuan, kaleatua. USB-a, formatu diferenteagoa. Ez genekan pentsatuta ateatzea zeharik formatu fisikoan, ze azkenean 4 kantuko EP bat da. Baina, gero azkenean animatu ginen, eta esan genuen, ez geha sartuko diskoaren marroi hortan, eta azkenean USB egin dugu. Beste modu bada, ez musika zabaltzeko, garrantzitsuak kantuak dira, eta hor, 4 kantu eder daude. Hori da, USB-an dago gaina abesti ekstra bat. Nahi dunantzako, erosten badu, hori, ateraz genuen abesti bat sartu dugu, EP-an dauden 4ak eta beste bat. Zer, nondik nora dabil Zeba egitasmoa, musikalki non kokatzen zarete? Galdera ona. Roka da pixka erdigunea, eta gero hortik grunge, garaje, soinu horietan mugitzen gara, pixka boteretsua, pixka potentea, eta denek esate gute potolo sonatzen dula, hori da laburpena. Hoxe hemen, Durangoko azoka egunetan, musika zuzenean estandean, eta ondoren kontzertuetan eta sarean. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Kojo. Beldek ere badu bere txokoa hemen Durangoko liburu eta disko azokan, eta pare-parean vinilo ederra, zure debuteko diskoa, vinilo formatuan hori da zure nobedadea azoko honetarako, ez? Hori da, bai, hasiera batean diskoa digitalki ateratzera baki nuen, da gero hilabetea pasa ahala, gogoa sartu zitzaidan fisikoa ateratzeko, eta viniloa aukeratu dut, bai. CD-a beharrean, hortan viniloa. Urte hasieran egon ginean, zuri elkarrizketatzen saiorako, geroztik bide ederrein duzu, kontzertu batzuk etorri dira, zemuz junda bidea? Oso ongi, azkenean proiektu berria da, eta proiektu berri batek eskatzen duen pausa txiki horrekin ez, esan nahet,
Lierretik gentozen frenetismo handiakin, da orain berriz ere gauzak tentuz egiten, kontzertuak ondo aukeratzen, eta datorrela super eskertuta. Eta oso polita, izaten ari da. Aipatu genen elkarrizketa, badela azken garai honetan pixkat irikitzen euskal musika beste eremu batuetara, zure giroa dira souletik, elektronikarekin, ahots presentzia handiarekin, ez? Aurten ere, nobedade pexente daude eta beti ere euskeraz eta lan oso duinakin, ez? Bueno, saiatzen geha lan duinak egiten, desde luego, eta egia esan euskal musika dibertsifikatzen ari da asko, eta genero oso ezberdinak beraien artean eta askotarikoak eta denetik dago aukeratzeko, beraz, hau beste bat da, ez? Azkenean R&B, soul eta estilo hori, baita ere, sartzen ari da pixkanak Euskal Herrian. Durangoko azoka amaitu da, imaginatzen dut, errepidean jarraitzara asmoa. Bai, baina, niri datorren urtea pixka potente datorkit beste alde batetik, Fermin Muguruzarekin egongo naizelako, eta beraz, bele kitxoi marko du pixkat, zehozer joko dugu, baina ez gehiegi. Bitartean hemen, vinilo ederrean, Lierren diskografiaren parte bat ere badago, Beleren estandean, hementxe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez dena toki ederronta, ni neu izan naiz benetan, inork ez du ikusten atzean dagona, ametsak erorita daude. Durangoko azokan jarraitzen dugu, gurekin Eki Lambert, Inbazio izeneko diskoa ekarri du aurten Durangora, zer topatu dezakegu bertan? Egia erran disko aski densoa da, gauza hainitz ezagir ditut, eta izan da urte bateko idazketa lan bat, eta azkenean grabatu dutana 30 bat musikarirekin, bada Sokazko Orkestra bat, Oiazo Kamerata, badira Felix Buf, Joseba Irazoki, Oian Oliarz, hainbat musikari, eta erran dezakegu kantagintza dela, badira hainbeste gauza dela beste erabateko kantagintza bat. Eta gaur egun horietan disko hori saltzen dut, eta ere jotzen dut ahotsenean larrun batean. Eta hor, laiba berriro landu dutan ez ere, laiba pixkat orainik desberdina da ere. Eta hori nizola proposamen ezberdinekin, eskerreskoin. Zuri izenean argitaratzen duzu diskoa, baina aipatu ezen bezala, lan kolektiboa da, musikari asko daude, eta zuzen ere bandarekin aritzen zera normalean, bakarkako saioak ere, bi moldara ezberdin, ez? Bai, adaptatzen dut diruaren arabera, tokien arabera, eta gogoen arabera, ere, formatu desberdinak proposatzea ere. Holaxe, hemen, Eki Lamberten disko berriena. Hemen gaude Durangoko azokan eta gurekin Azkaiter Pelos taldeko Jon eta Bitor ditugu. Bereiek ere disko berri atera dute, zer topa dezagu bertan? Bueno, nik uste dut Azkaiter Pelos Unai Azkarateren bizitzako pasarte batzuk, ez? Bera noiz hasi izan, eta gero nik uste dut amodiozko konturen bat badagoela hor tartian sartuta, eta gero pare bat abesti nik uste dut holan garai hauetan importantia den kontu bat, hau da, nola zaren, zer nolakoa zaren, o zer desberdintzen dizun, horrek berdin duela, zu aurrera eta bosta xola besteak, hori da. Zenbat kantu bildu dituzue eta zei zenpean atera da diskoa? Izena dauka batera egan, eta dauzka 8 kanta. Da disko nahiko motza, baina pixkat danetik aurki dezakegu, eta ezin da zehaztu, musika genero bat pixka dau danetik, gehien bat rocka eta bluesa joten du, baina gero funk estiloko kantu bat dago, eta hola, pixka danetik dauko diskoa. Esan daiteke, Azkaiter Pelos diskoak disko ikusteko leku hoena zuzenokak direla, ez? Bai, baina
hor nik uste dut, bakoitza pixkat desparpajo hori kentzen dugula eta zuzenian askoz beto funtzionatzen dugu, bai. Gero dakau kriston suertia, zetano irakasleak orduan oso ondo ulertzen gaz. Hortaz, bakigu pixkat, momentu horrek kontrolatzen, bai. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Azkaiter Pelosen, disko berria. Mirabe taldeak ere disko berria du, Peio omen dugu gure ondoan, bere estandean, eta zer dago disko berri honetan? Disko berri hori, 8 kantuz osaturiko diskoa da, eta gure lehen diskoa da, orduan aurkezten du taldearen estiloa, hau da rock pixkat gordina eta indartsua, eta hala. Zan daiteke, Mirabe taldean elkartu zaretela musikari arituak proiektu berri batean, ez? Abia puntu berri batetik. Bai, hori da. Nik banituen hitz batzu eta akorde batzu eta proiektu horren inguruan ezagutza batzuekin bildu ginen talde hori osatzeko eta martxoan atera ginuen lehen disko hori. Eta uda kontzertuz bete izan duzu, ez? Kontzertu asko mandituzue? Bai, manditugu batzu. Asko ez dakit, baina lehen uda zen, orduan manditugu 6 bat edo 6 edo 8 artean, eta horrengo urteen dako, espero dugu kontzertu gehiago ukaitea eta jotzea tope. Bolaxe hemen, Durangoko azokan, Mirabe taldearen diskoa entzuteko aukera izango duzue, ordena horrela eta guzti, eta bestela sarean ere, ez? Bai, sareetan aurkitzen algaituztzue. Facebook, Instagram eta Spotifyen entzuteko, bai. Eskerrik asko. Bai, zuri. Azokan dugun beste nobedade bat, Joutuk 14 taldearen disko berria da. Azteko eta behin, zein zuzarete Joutuk 14 eta noiz sortu den egitasmoa? Ni Miki Maixo, musika egilea eta korista. Kirritx, baita ere ekoizlea eta abeslaria. Akto Mesie. Eta Txabu. Bueno, lokidez osatutako musikatel kolektiboa, ez? Hori da, azkenean musika egiten dugu. Ez da estilo bakarra izaten, eta hori, rap asko dago, bino gitarra batzuk ebai, instrumentu akustikoak ebai, eta hori, bakoitza bere lana daka, eta hori, elkartu bat, eta diskoa batera genuen. Aipatu du berak, ez? Bakoitza bere musika egitasmoa dauka, bere proiektua, baino kolektibo bezala, Joutuk 14 izenpean, disko berria, lehendabiziko EPEA. Hori da, lehendabiziko EPEA, 6 abesti sortu genituen elkarlanean, txiripaz elkartu ginen, abesti bat egiteko hasiera batean, eta bukatu genuen 6 abesti egiten, gure arteko kolaborazioekin, eta hori da. Zan daiteke musikalki badula norabidea, baina anitza dela ere emaitza, ez? Bai, azkenean bakoitza dauka bere zeregina ere bai taldean eta bakoitza dauka bere proiektua, baina gero elkartzen gerenean sortzen dugu beste gauza batez. Rapa, trapa, elektronikatik, badago errez norabide bat. Bai, da pixkat den bakoitzak esan dugun bezala bere estiloa batuta atera den sortu dena. Baten instrumentala, bestan letran, ere trompetak, sartu zituen Miranda Saxek shoutout, gaur ez dago hemen, baina disparatuko ditugu bere saxoak, eta hoxe da nanasketan nahiko polita. Gaur, ahotsenean joko duzu hemendik aurrera, ze asmo? Hemendik aurrera, printzipioz, ez ditugu egin ez da kontzertu asko, baina motxokara txiki bat, eta bantxe deskanso bat hartuko dugu, ja grabatuta dagoen lantxo bat borobiltzeko, kolaborazio berezi batekin esango dugu aurrerago, eta datorren udaberri aldera ateratzeko ideia zurren urtean aurkezteko ere anta hemen ikusiko dugu. Hoxe, hemen, Durangoko auzoko egunetan, musika zuzenean estandean disko eskuratzeko aukera, eta hortik aurrera zuzenekotan, ez? Hori da, bai. Eskerrik asko lagoi. Beat bat, boom bap, track berri bat diat. Classical rap, shut up! Isildu! Orain ezaidak, hau ez dela hip-hop, eta bestela fantzak. Berriz popatikat, berriz popatikat, fantzak. Berriz popatikat, berriz popatikat, berriz popatikat, fantzak.